Larunbata, 26 inauteri soinuak bazterretan. Bueno, gaurko egunez, duela 25 urte, 1987ko otsailaren 26an, Espainiako bandera kendu eta okupazioarena jarri zuten Bartzelonako udaletxean. Felipe González buru zuen Espainiako gobernuak kode zibila aldatu eta okupazio mugimenduaren aurka egin zuen. Ondorioz, okupatutako eraikinen usteak gero eta ugariagoak ziren eta poliziak gogor ekiten zuen eraikinak defendatzen zituztenen aurka. Okupa mugimenduak bere aldetik mobilizazio erraldoiak egin zituen. Eta berriro ere QR badaukagu ikusteko bideoa BTB edabidean. Hortxe, legoke QR. Ikasiko dut jartzen agian, Igual bai. Venga.